Epa lagunak hemen gaude bueltan. Hemen gaude, hementxe gaude lagunak. Oraingo honetan Martera goazera. Egingo dugu kolonia berri bat. Bale, hemen dekogu gure... hemen ikustu duzu izan dute, egon naiz pizkat jolasten eta praktika pizkat hartzen joko honetan. Joko honen helburua da base bat egitea planetan. Kasu honetan, bueno, Marte gauden. Hemen tormentaren asalto, solares y meteoritos gutxi. Bueno, meteoritoak ikusiko dizuen zer nolako mobideak gauden. Eta, bueno, hemenik hautatu behar dugu base bat egiteko enplazamendua. Iazatik, hemendik adibidez nahiko ondo ikusten da. Zonalde honetan. Vale, hemen, gauza da, planeta batera zoazela, nun base bat edo egin baduzu kolonia bat, eta joan behar zela, hainbat gauza lortzen, helburu, hitoak, deitzen dituztenak, beste planetak desblokeatzeko, bale? Nahiko berria da joko hau, nahiko berria, aste bete edo biaste izango ditu, edo gutxiago igual, estimen dago €gehi ez mana biltzarto, eta azten zala meteorito bat gure aurpegi ondoan jausten, eta azten zara 8 kolonarrekin, ez bana biltzartu, 8 pertsonekin, eta 2 makinekin, eta errekurtso batzuekin, noski. 3 langile, 2 biologo, ingeniero bat, eta mediku bat, eta gero dekozu, lan erekinak egiten dituen makina bat, eta deko toki puta dautatu dut azkenean, Mendik joan beharko gara, bale. Ziko gara, behar bada orduan, mendik egin beharko dugun lehenengo tariko gauza, izango da zera. Hobi oxigena sortzen duen makina. Jarriko dugu txiko gara bera erditik. Bale. Eta gero beharko dugu eksklusa bat baita ere. Konektatuta, bizkat urlan, bizkat urrun. Eta goik bi konektatuko ditugu. Bale. Gero, zer gehiago beharko dugu? Oxigena beharko du ura eta energia sortzeko oxigena, bale? Orduan, alde batetik beharko dugu ur depositu bat. Hemen honekin konektatuko duguna. Eta ez alde batetik beharko dugu eguzki panela. Hemen konektatuko dugula. Momentuz hain handia ez dugu egin goztugu behar. Hemendik. Eta gero, energia batzen hasteko gauetarako egingo dugu, hau, energi kolektorea. Momentuz txiki batekin nik uste dut. Osa, handia egitea, handia egingo dut asko ere gehiago sartzen delako, besterik gabeta, hemen energia nahikotxo izan dezakegu. Bale, honekin lortuko dugu, oxigeno egotea gure kolonian, bale? Jakin dezazuen. Mendik sartuko saiatuko naiz egiten, hori, ura eta eguzki eta energiaren panelak eta bal. Eta gero, bueno, menekin orain energia behar du funtzionatzeko eta bal, orain doa, lasai. Eta gero, zer gehiago egin beharko dugu, balde batetik. Jatekoa. Pizka bat, handia egingo dut egia esana, nahiago eta onditxoa izatea. Mendik ona, handia, eta beharko dugu, baita ere. Janaria, toki batetan zerbitzatu beharko da, orduan, zerbitzateko tokia, ertaintxoa egingo dugula, konektatuko dugu hemendik ona, eta hemendik ona. Konektatu da, baina gara, orainik ez dago energia, orain ja badago energia, sortzen ari du behar dugun energi guztia. Eta gero zer gehiago beharko dugu burrin ateratzeko. Beharko dugu medikuen tokitxo bat, medikuentzako, haiek lan egin dezaten. Hemendik eta hemendik. Bueno, hortik. Ikusten ja gaude energia bat zenez eta asko ez den momentuz. Bueno, oso zer bada. Gainera ez dugu asko kontsumitzen oraindik, 6 bakarrik, orduan, bueno.
Zurazki lehenengo gauetan pizkat arazoak izango ditu, baina bueno. Gero nabeak eta gauzak birziklatzen joan aldira, jakin dezazuen. Jatekoa hemen egongo da, bale. Hau izango da, enfermeria, kantina. Bale, beharko dugu baita ere, mineralak aurrera joan alizateko, hau da, burdina. Hori ez, hementxe, eta hemendik ona ingo diogu lokarria. Eta beharko dugu baita B, burdina prozesatzen den tokitxoa. Bueno, burdina eta bestein bat mineral, ez bakarrik burdina. Izango dala. Ba, hemendik adibidez, zertuko naz egiten. Ertaina egingo dut, egia esan da, nahiagut ertaintxoa egitea. Ba, eta gutxi garru hau birziklatuko dugu, ja ez gaude zaigula material asko geratzen. Hau ja konektatzen dutenen hemen biologak hasiko dira, hasi izango gara gauzak egiten, janariaren aldetik. Orain joango gara. Zat energia kontsumitzen dugu, ja da. 12. Ezakit lehenengo gauean guztiontzak oxigena izango dugun, Klar, zer gertatzen ari da, gauza asko dira eta oxigenoa toki guztietatik banatu behar da eta pausetxoko putada bat da. 12 eta ez dakit lortuko dugun oxigeno maila mantentzen, Vale, birziklatuko dugu gure nabea ja da, behar dugulako, basikoki. Eta orain, aurrera jarraitu baino lehen, hau egin behar dugu eta hemen ja landarea jarri. Netarako behar dugu burdina dakarri, ezta? Bai, bale. Hala, oxigenoz momentuz ondo goaz, eta gero beharko dugu baita be lo egiteko toki bat. Momentuz lo egiteko tokia. Hemendik egingo dugu, ertaina. Eta gutxi jarriko ditu momentuz errekurtso asko ez daudelako. Nahiko harin gastatzen dugu, mabi. Ja, bueno, espero dut gau atal gehiena bizirik ateratzea. Hemen honekin jarriko dugu oe bat momentuz. Eta hemen, hau, lana perrizitako dugu eta hasiko gara tomateak dira harin hasten diren landare batzuk. Bale? Jarriko ditugu aldibidez. Tomate pare bat. Harin hasten diren beste landare batzuk ez baina iltzartagoik dira. Ez hauek, edo hauek. Badaude hortik beste batzuk oso nahiko harin hasten direnak. Lapida. Vale, hauek. Ditugu hemen bat. Hemen beste bat. Eta gero jarriko ditugu sendatzeko landareak momentuz. Momentuz hor mantenduko gara. Vale, eta egin dute, hau zer zan, vale, kantina. Vale. Vale, kantinan beharko dugu momentuz. Hau, janaria izateko, hau, ura izateko, uda edan dezaten, gure herritarrok. Eta momentuz meitxo bat. Momentuz holan utziko dugu, eta hau entrenamendua izan dezaten. Dugula amendik momentuz, adibidez. Eta momentuz hori, alde horretatik. Gerein beharko dugu beste eguzki paneltxo bat, Holan... Horean joango gara menuekin, lehenik eta bain gure basea oinarria egingo ditugu, oinarriak. Eta horren joango gara menuak azaltzen, bizkatarin egin nahi dut hau. Eta bar, eta holan... Iazten garen... janariekin eta guzti hori. Eta minerarak egiten. Bale, energia gabe geratuko gara lehenengo gauean, baina bueno. Energia gutxi geratzen zaigu, eta agurtuko zaigu, baina oxigenoz nahiko ondo goaz, beraz ondo. Listo,
Eta hori energia ez dagoenez, eta honek ez duenez energia produzitzen, bolako gertatzen da. Horretarako dago energi eolikoa. Eta guzti hori horrein egingo dugu. Orain ez dugu ezer ez produzitzen, momentuz oxigenoa dau. Gaua ez da asko falta. Ingoguna izango da energi eolikoa sustatuko dugu. Hemen momentuz horrekin soberan. Energi eolikoa. Ja, oxigena niko arindoa kanpora. Eta hori arazo larria da, ez nizu honetaz konturatu. Neko 15. Hombre, kanpora joan aldira, baina ez dakit zergatik ez diren kanpora joaten. Vale, momentuz 1,5 mantentzen da oxigenoa, beraz, bueno. Claro, energi gabe dago eta ez da ezin da ireki, bale, hor dago koska. Vale, bueno, 1,5 mantentzen den bitartean oxigenoa ez dago txarto. Hortik bera ja arriskutsua izan daiteke. Bueno, ia eguna dator. Eta egunarekin ja eguzkia eta eguzkiarekin 1,4an. Tokora bizkatarina beramaten, orain Vitoria badabil eguzkia ateratzen. Gure lehenengo kolonia, ez dakiz amairetxe kontsumituko dugu, bale. Eolikoa egingo dugu eta gero panel baten bat gehiago be egingo dugu. Seguritateagatik. Bale, hemen deko gudena, gero almazen txikitzu bat egingo dugu dena sartzeko, bale, hemen orain egingo duguna hemen da ohe bat momentuz. Bale, untatik, bale. Goiago egingo. Hor ja argi hasten da, sartzen. Ja, minimoetan gaude oxigenoarekin. Osea, ez da ja produzitzen mesedez. Vale, jazta, ja, badago. Hau prioritate absoluta dauk, argi eta garbi. Hau gabe ez dago arnasterik. Vale. Tengo dugu baita be beste eguzki panel bat. Epa, hau eolikoa da, hau ez, erratu naz. Epa. Vale, hortze. Eta ona. Beste eguzki panel bat. Bengo gaude, produzitzen dugun energia galdatzen gaude. Pervivencia alcanzado. Ongi. Vale. Vale, ja horretu dugu hito bat. Horra doazte ja, eraikitzera guzti hau. Vale, eta hau ere, ja, osea, prioritatearekin eraiki behar dute hau. Osea, beharrezkoa da, baia. Biologo bakarra deko gunez. Gero egingo duguna baita izango da plataforma bat nun nabeak bertan bera egingo dute eta zurazki zaituko gara hemendik egiten. Ja, egia esan da, konprobatuko dut momentutxu baten. Plataforma basika. Ez, hau ez da. Nun dau? Hau da. Hau zaituko gara hemendik sartzen. Beitu, hor adia sartzen da. Eta hor dira nabeak etorriko dira kolono gehiagorekin, errekurtsoekin negoziatzeko eta bar. Bai. Hau zezan. Forma de procesado, bale, ondo. Ondo da gauza. Zen bat denbora goaz. 14 minutu, bale, ondo da gauza. Nahiko ondo. Mila energiarekin ez gara aurrera aterako. Ze polita, bale, ni gustatzen zait egia esan da, bueno, momentuz gauza gutxi ditugu, baina ni gustatzen zait holan, izatea holan urbiltzen garenean, kendu egiten da. Baina, bueno,
Guzti hau eraikitzen bukatzen duten bitartean, hemen 2 burdin, hemen 4 burdin, osea 6, nahiko justu hiliko gara, hemen eraman dute, bai. Bale, gutxenez energi pizkatzu bat gehiago produzitu egiten dugu, ongi. Ja, burdina kartzen dute, bale. Bale, hau erakitzen duten bitartean pizkat menuak eta azalduko dizkizuet, ja pizkat erdi baseak ditugula eginda. Orduan, nola doa gauza? Bueno, hau da menu gehien eoliko duzuen menua, eta hau da informazioa gehien bat, bale? Zenbat pertsona dauden kolonian, zenbat makina, eguna eta ordua eta dagoen eguzki kantitatea eta dagoen haize kantitatea. Bale? Eta gero mendeko zuet dituzuen errekurtzoak. Oraintze bertan. Nahiko harin hasi naiz, hau gehiagi iguala handiegi da orain erabiltzeko, baina bueno, berdin dago. Lan sobran izango dugu. Burdina behar dugu, orduan hau egin behar dugu bai edo bai. Direra 2, osea 4, eta hori dago hau egin da dago, bale. Hemen egingo dugu orduan hau. Eta hau bat, osea, hau egia esan da momentuz ez. Lehenik eta egin burdinarena, prioritate gehiagorekin gainera. Lehenik eta egin egingo ditugu egia esan da burdin makina pare bat. Eta gero ja egingo ditugu besteak. Orduan, zein da menu hau? Bueno, menu hau hemen da eraikinena, informazioa, abiadura, teilatuena, guarda rapido, menu jokoaren menua eta laguntza. Opa, meteorito bat. Nola doa koska? Bueno, eraikinak 2 mota daude. Eraikin hauek eta beste alde batetik errekurtzoen eraikinak, bale? Osea, barrukoak eta kanpokoak, mina, euski panelak, kanpokoak eta gero barrukoak, bueno, guzti hau. Bale? Gero, informazioa dago, informazio orokorra, zelan goazen, tal, hemen gero alarmak eta bar jartzeko, bueno, zenbatito lortu ditugun eta alako gauzak. Bale, badago hau, eraiki daiteke, ja, nahi badute. 3000arekin ez dakit aguantatuko dugu, baina honek daukan ona, egunez bai gauez, lan egiten duela, ordun, naiz eta igual ez lortu, behar dugun eguneko eguna gauez, atal bat bai, eta bizkat gutxiago kontsumituko dugu. Orduan, hori alde horretatik ondo etorriko zaigu. Burdin gabe geratzen ari naiz. Eta hemen 2 behar, oza, 6, hemen daude 4, eta hemen 2, no jodas. Vale, orduan, hau fuera, hau momentuz fuera, ez dut egin hau momentuz. Oza, egin dezaket, baina txikiago bat, claro. Hau eraikitzeko behar dudalako. Estela hau gabe ezin gara aurrera joan, behitu jarri du bat. Vale. Meno eraikitzen daude edo, ze? Epa. Vale, ez deko almidoia hori eraikitzeko. Vale, orduan kenduko dugu... Vale, hau momentuz... Hauetako bat kenduko dugu ohea egiteko. Bai, eta holan ohea egin dezakegu, ohea deskantzatu behar dute, bai edo bai, osea... Behar dute deskantzoa. Osea, login behar du, jendea login behar du. Egozen duzueneko abiadura handian kontsumitu egiten dugula. Ogeta 7, bueno, ogeta 3 egia esan da, zera, 4 produzitu egiten dugulako. Bueno, 2 orain. Baina, bueno, orain mina egiten dutenean, vale, listo, hori ondo. Orain mina egiten dutenean, meategia, azial izango gara, hemendik burdina ateratzen eta hemen prozesatzen. Eta horrekin ja pizka bat, ze? Nor jauzi da, entzun da como un...
Norbait hilda. Ingeniari bat ustut hildala. Nago oso ziur. Ha muerto de sed. ¿Cómo va a morir de sed si hay fuente, tío? O sea, flipo, chaval. Egarri ziltzen dira eta hemen kriston iturri aparta dekote. Neu batxuten flipago egiten dut, benetan. Bueno, listo, mina egiten daude, hau ondo da, torki guraintze bertan, bale. Honen lana hau prioritate ematen dio edo langileak lan egin dezaten burdin bideko guraindik. A ver, ondo pentsatu behar dugu, Porque berez elektrizitateko bat egingo dugu. Zeren eta hau ez gertatzeko. Basikoki hau ez gertatzeko. Hortz. Baina ez digu emango. Hauetako bat bizitatuko dut. Bai, hortz, bai, hola nobeto, bai. Nahiko txarto hasi gara, Bueno, nahiko txarto, nahiko ondo, baina ufa. Bale, orain energia dago, hau energia bizkat produzitzen du, amaz behitu, orain amazazpila erdia produzitzen dago. Eta justo, argi pizka bat, bi eraikinei hor argi pizka bat emateko, ematen dio, baina puto pelota. Osea, gutxienez oxigenoa dau. Hori da horrek ematen digun abantaiak. Ia esan da momentuz hau ez dugu behar, ez daulako inor txarto. Hor nahi momentuz desaktibatuko dugu. Jo, logura, kriston logura dekote denek eta hor dago. Egin dut uste goiago, no? Joan da zalte logitera, goiak daude ja da. Hoi bat gutxienez badau. Zenbat, amazein, jitsi da pizkatxo bat. Dolan jaunekin ja energia arazoak kenduta, ondo. Meika janari bakarrik. Kauen. Ez asko falta, oxigenoz ondo goaz. Guztietan. Erekin duena. Hemen lanean daude, ja, burdina ateratzen hasi dira. Hemen almidoia teorian erekin landare hauek almidoia, janaria eta almidoia. Ez janaria bakarrik. Ziklatu beharko dugu bat. Eta jarri beharko dugu almidoia produzitzen duen landare bat, bai edo bai. Almidoia beharko dugu... Hau ez. Almidoia beharko dugu... Gero bioplastiko gehiago sortu alizateko hemen. Osea, hor... behar dugu, basikoki, esan da. Egia esan da, gauza ondiegiak egin ditut azteko, baina bueno. Berdin dau. Montuz ja, hau, aktibatu dezakegu. Denek bizkanaka, ohera doazte. Apa, bujak. Hori, nor lo egiteko dau. Igual nahi egunez igual ez dute lorik egin nahi, baina vamos, hor lo egin dezakete. Bale, listo, burdinik ez. Zego zer geratzen, bale. Produzitzen dugu, energi kantitate nahiko desentea. Ogeta mazi eta ogeta mabi behar dugu pizkat gehiago, oraindik ez daude topera produzitzen, euski panelak. Nahiko hasiera gogorra izango dugu, benetan, sinestu. Eretzi, bale. Hau asko, beto, oso nahiko ondo dago ina, hor, erreflejuak eta bar, oso polito. Hor, euski panetan, beto, nahiko energi kantitate desentea orain egiten dugu, produzitu egiten dugu. Beraz, primeran,
Eta ez dakit ustut ja gehiagi guazela, bai, nahiko gehiagi guaz, beraz, espero zuen guztok izatea, guztok izango zepak izan behar zuen, eta Planet Baseko urrengoko saioan ikusten gara lagunok, zaindu, eta urrengor arte, agur!